Elkar gendoazen arratz hartan. Elkar gendoazen arratz hartan, gauaren ataka isladatzen zen. Zeru lardatzu baten ispiluan. Infinitoaren sekretuan harrapaturik, liluraturik, odoi borobil baten eraldaketak, astiro, musukati zuen ilunpea, gure gaua. Bazenekien zu eta ni gau berdinetik jaioa garela? Izar berdinetan bataiatuak garela? Bazanekien infinitasunaren amorantea garela? Horrela bakarrik bizitzaren misterioa ulertzeko kapaz izango garela? Elkar gendoazen arratz hartan, zabaldu zitzaigun gaueko ataka.